Dena doa ikusten duguna baino haratago, eta aldi berean ikusten dugun guztiak ditu mugak. Zu orain ikusten ari zarena ere, nire hautua da. Milaka begirada leku jakin eta denbora mugatu batean. Alde batera eta bestera begiratu. Begiek begiekin topo egin, begiradak saihestu, eta aurrera egin. Pausoa arindu, eta estimuluak biderkatu etengabe. Une oro begiratzen dugu horra edo ona, baina zer da ikusten duguna? Gelditu. Hartu denbora begiratzeko. Hartu denbora ikusteko. Begia kamerak bezalakoak dira. Perspektiba eta fokuratze kontua da dena. Begiratzeko modua eta ikusten denaren arteko erlazio zuzena. Gehiegi begiratzen dugu gutxiegi ikusteko. Sarritan pentsatzen dut, ni ikusten ari naizena, ezin duela beste inork nik bezala ikusi. Bakoitzak mundua begiratzeko modu propioa du. Hau nire begirada da, eta soilik nik erabakiko dut nola begiratu edertasun honi.